Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun onbiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zaltsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara, amen. Egin dezagun otoitz. Jauna, gure aita, zuk zure Alejandriako Zirilo apezpikuari ama Birjina jainkoaren ama dela defendatzea eman zenion. Iguzu zure ama, gure ama ere eta jainkoaren ama dela esaten degunok, izan dadila beti gure laguntzailea eta bitartekaria bizitza honetan. Jesu Kristo, gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan, amen. Genesis liburutik. Egun haietan jauna agertu zitzaion Abrahami Mambreren artadian. Abraham oial txabolaren sarreran eserita zegoen, berorik handieneko orduan. Begiak jasorik, 3 gizonezko ikusi zituen bere aurrean zutik. Ikusi orduko, lasterka joan zitzaien txabolaren sarreratik, eta auspez jarririk esan zien. Ene jauna, gogoko banauzu, ez jarraitu zure morroiarekin gelditu gabe. Ura ekarriko dizuet, oinak garbitzeko, eta zuaizpean hartuko duzue atsedena. Jatekoa ere ekarriko dizuet indar berri zaitezten, eta gero jarraituko duzue bidean. Zerbaitegatik igaro zerate zuen morroi honen ondotik. Haiek erantzun zioten, egizu diozuna. Abraham lasterka sartu zen oial txabolara, Sara emaztearen gana, eta esan zion bizkor, egizu orea, irin garbiz, eta prestatu itzazu opilak. Abraham bera, bizi-bizi joan zen kortara, eta txekor gizenon bat aukeraturik, morroi bati eman zion, honek bat-batean prestatu zezan. Gero, hartu zituen Abrahamek, mamia, esnea, eta prestatutako txekorra, eta bisitariei eraman zizkien. Haiek jaten zuten bitartean, zutik egon zen bera, haien ondoan zuaizpean. Amaitzean galdetu zioten, non da Sara zure emaztea? Abrahamek erantzun, hor, oial txabolan. Haietako batek esan zion, urtebete barru, ziur, bihurtuko natzaizu, eta ordurako zure emazte Sarak semea izango du. Sara entzuten zegoan txabolako sarreran, hizketan ari zirenen atzealdean. Abraham eta Sara oso zarrak ziren, eta igarota zeukan Sarak seme alabak izateko garaia. Horregatik, irribarre egin zuen Sarak, bere barruan pentsatuz, orain, agorra naizela, atsegina sentituko aldut, eta nire senarra zaharturik dagoela gainera. Baina jaunak esan zion Abrahami, zergatik ari da irriparrez Sara, umerik ezin duela izan pentsatuz, ba ote da ezer ezinezkorik jaunarentzat. Garai hontan urtebete barru, bihurtuko natzaizunean, Sarak semea izango du. Sarak izututa ukatu egin zuen, ez dut irribarrerik egin, baina arek erantzun, nola ezetz, irribarre egin duzu. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Jauna dut hartzai, ez naiz ezeren beharrean, larre guritan, ark nauetzan, atsedenezko urbizitara, ark narama
tan bizkortzen ditarima. Jauna dut hartzai, ez naiz ezeren beharrean, larre guritan hark nauetzan. Jauna zuekin eta zure espirituarekin Jesu Kristoren evangelioa, San Mateoren liburutik, aintza zuri jauna. Aldi hartan, Jesus Kafarnaun herrian sartu zela, erromatar zenturioi bat etorri zitzaion arrenka esanez. Jauna, elbarri eta oinazetan dago nere morroia etxean. Jesusek esan zion, zoaz eta nik sendatuko dut. Baina ehuntariak erantzun zion, jauna, ni ez naiz inor zu nere etxean sartzeko, baina esan zazu hitz bat eta sendatuko da nere morroia. Nik ere, ni besteren menpean egon arren, baditut nere mende soldaduak, eta bati oa esaten diot eta joan egiten da, eta beste bati ator eta etorri egiten da, eta nere morroiari egin hitzak hau eta hau egiten du. Hori entzunik harritu egin zen Jesus eta ondoren zetozten guztiei esan zien. Egia esan, Israelen ez dut inorengan aurkitu horren besteko sinismenik. Eta hau diozuet, asko etorriko dira sortaldetik eta sartaldetik, eta zeruetako erreinuko mailan jarriko dira, Abraham, Isaak eta Jakobekin, erreinuaren oinordeko ziranak, berriz kanpoko ilunpetara botako dituzte. Han izango dira negarra eta hortz karraska. Ondoren ehuntariari esan zion, zoaz eta gerta bekizu sinistu duzun bezala. Eta ordu hartan bertan, sentatuta gelditu zen morroia. Gero, Jesus Pedroren etxera joan zen, eta honen amagi arreba oheratuta arkitu zuen sukarrarekin. Jesusek esku hartu eta sukarrak alde egin zion. Orduan emakumea jaiki eta sarbitzen hasi zitzaien. Arratsaldean, deabrudun asko eraman zizkioten Jesusi, eta honek deabruak bere hitzez bota, eta gaixo guztiak sendatu zituen. Honela bete zen, Jainkoak Isaias profetaren bidez esandakoa. Harek gure ahuleziak hartu zituen bere gain, eta gure gaitzak eraman. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Entzun dugu gaurko evangelioan, egunero mezetan errepikatzen dugun esaldi bat. Eta ez zuen, esan genezake profeta batek esan, ez zuen Jesus berberak esan, ez zuen Ama Birjinak esan, ez zuen apostoluren batek esan, baizik eta erromatar zenturioi batek, ehuntari batek. Eta izaten ziren, ez ziren importantenak zenturioiak, baina ukitzen zituzten 100 soldadu beren kargura. Beraz, bazaukaten halako maila pintzat kontutan hartzeko bat. Eta harrek, hau da, etzan edonor, eta harrek izugarrizko ejemplua eman zuen. Alde batetik bere morroia maite zuelako. Etzen pertsona gogor bat, eta garai hartan, romatar mentalidadean, normalean morroiek ez zuten eukitzen apenas eskubiderik. Eta nagusiek edo zer gauza egin zezaketen bere mende zituzten pertsonekin. Baina ikusten dugu bihotz honeko gizon bat zela. Beti toki guztietan, leku guztietan, pentsamolde guztietan jende onak eta txarrak aurkitzen ditugu. Eta hain zuzen ere, zenturioi honek garbi ikusten da halako bihotz ona zeukela. Eta bere morroia gaixorik egonda, berak sendatzea nahi zuen, eta beste modura ez zuen lortzen, eta aituta zeukan Jesus bazela. Eta bigarren gauza erakusten duena, izugarrizko konfiantza Jesusengan. Berarengana gerturatu, eta beste ezaugarri oso importante bat jangoikoari eskatzean, humiltasuna ere ikaragarria agertzen du. Eskatzen dio Jesusi, halako humiltasunez,
bera zenturioi bat zan, baina ez zan esigituz bezala joan, baizik eta humiltasunez eskatzera. Jesusek berehala baiezko esan zion, bere bihotz sutsu horrek halako pertsona on bat ikusita, apuroan bere morroia gaizki zegoelako. Jesusek esan zion, banoa eta sendatuko dut. Eta ordun izugarrizko fedea agertzen du zenturioiak esanez, hitz batekin aski zela sendatzeko. Eta hoixe da egunero elizan errepikatzen dugun esaldia. Jauna, ni ez naiz inor zu nere etxea sartzeko, baina esan zazu hitz bat, eta guk esaten dugu, eta sendatuko naiz, eta zenturioiak esan zuen, eta sendatuko da nere morroia. Baina edozein kasutan, berak esandako esaldi hura guk errepikatzen dugu egunero meza santua ospatzean. Jesusek sendatu zuen jakina eta ejemplu bezala jarri zuen. Hori de, Israeldar askorentzako oso gauza bitxia zen, kasik eskandaloa eta askorengan segurasko haserrea sorrarazten zuena. Hain zuzen ere, garai hartan pentsatzen baizuten, Israeldarrak bakarra zaukatela fedea, Israeldarrak bakarra zaukatela salbatzeko bidea. Eta Jesusek esaten die, asko etorriko dira, sartaldetik eta sortaldetik eta eseriko dira, Isaakekin eta Abrahamekin eta Jakobekin maira. Eta beste asko, hemengoak, akaso joango dira infernura eta han izango da negarra eta hotz garraska. Ez di esaten jakina ikaratzeko eta baizik eta kontutan eukitzeko. Jangoikoaren salbazioa berak ekarri zuen berri ona denentzako zela berdin-berdin. Herri guztientzako, hizkuntz guztientzako, arraza guztientzako. Eta gaurkoan Elizak santu bat ospatzen du, Alejandriako Zirilo. Hain zuzen ere, batez ere, halako toki oso importante eduki zuen 5. mendean. Alejandriakoa zen, Egiptokoa, garai hartan Egipto oso kristaua zen, gero gaur egun ere, mantentzen da oraindikan 10% kristaua da, gehiengoa musulmana, 90%, baina badago 10% 9-10 milioi kristau bat daude Egipton, eta gainera eusten diotenak, mendetan da mendetan, oso egoera zailetan, baina eusten diotenak fedeari. Eta garai hartan ere Alejandria oso toki berezia zen, garai hartan gehiengoa izango zen, portzentaje handi bat bazoden ere paganoak, baina portzentaje handi bat kristauak. Eta Zirilok batez ere defendatu izan zuena, izan duzan Ama Birjina Jangoikoaren ama dela. Hain zuzen ere Jesus bat bakarra delako. Pertsona bat bakarra, bi izaera ditu, gizakia da eta jainkoa da, baina ez da bi pertsona ezberdin. Eta garai hartan Konstantinoplako apezpikua zen Nestoriok berak defendatzen zuen Ama Birjina Jesusen ama zela, baino ez Jangoikoaren ama. Eta halako saltsan sortu zen eta Zirilok ematen zion erantzuna, esanez Jesus bat bakarra dela eta egia dela bere jainkotasunean etzela bere ama. Jainkotasuna eternoa baita, beti erekoa baita, baina bere gizatasunean bai. Eta nola pertsona bakarra den esan daitekela eta komeni dela esatea gainera Ama Birjina Jainkoaren ama dela. Juntatu ziren, garai hartako obispoak eta aita santu pialdutako legadoak Efeson, 421. urtean. Eta bertan denak erabaki zuten baietz esan zitekela eta komeni zela esatea Ama Birjina Jangoikoaren ama dela. Orduz geroztik ere Agur Marian egunero errezatzen dugun aldiro errepikatzen dugu Santa Maria Jangoikoaren ama. Eta izugarrizko prozesio egin zen Efeson. Herriak poz handiz hartu zuen proklamazio hori, hau da, dogma bat proklamatu baizen Ama Birjina Jainkoaren ama dela. Eta izugarrizko prozesio egin zuten suziriak eta kandelak eta eramanez, eta gaur egun ere toki askotan egiten dira, Lurdesen eta beste toki askotan halako suziriekin eta prozesioak, baina segurasko hurrenekoa orduntxe izan zen Efeson, orain dela 1600 urte gutxi gora bera.
Eskatzen diogu bada, San Zirilori, berak Jesus eta Ama Birjina maitatu izan zituen bezala, guk ere maita ditzagula. Eta egingo ditugu orain gure eskariak. Eskatuko dugu oso bereziki sufritzen ari diren guztien alde. Gaixotasuna dela eta, krisialdi ekonomikoa dela eta, bestelako zailtasunak aurkitzen dituztelako garai hauetan, guztiak gogoan hartuko ditugu munduan zehar oso egoera ezberdinak, baino oso konplikatuak toki askotan. Eta eskatuko diogu Jaungoikoari guztien alde, eta eskatuko diogu denok eduki dezagula halako bihotz solidarioa, besteetaz akordatzen dena. Gure hildakoak ere gogoan hartuko ditugu, eta gaurkoan oso bereziki kontutan hartuko dugu Maria Martirena, erlijiosa, Uitziko Bordakoa. 89 urterekin hilda, eta azkenen arte eutsi izan dio. Uitzi bihotzetik maitatzezun eta etortzen zen Uitzira alzun guzitan, eta San Miguel etortzen zelarik, edo alzun guzitan etortzen zen Uitzira, eta izugarrizko ejemplu eman digu, eta eskatzen diogu Jaungoikoari. Goiko zeruan har dezala, Maria, eta handik gure alde egin dezala. Ama maite Maria, egiguzu lagun, zure bitartez Jesus, ikusi dezagun, zure bitartez Jesus, ikusi dezagun. Senideok egin dezagun otoitz guztiok batean eliza osoaren oparia Jaungoikoari eskaintzerakoan, jainkoa goresteko eta gizona salbatzeko. Onartu Jauna, adiskidetze eta gorespen opari hau, eta bere botereak garbiturik beti zure maitasunerako izan gaitezela eskaintza atsegingarri Jesukristo gure Jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin gora bihotzak Jaunagan dauzkagu. Eskerrak Jaungoiko gure Jaunari. Egoki da eta zuzen, egoki da bai eta zuzen, non nahi eta beti zuri eskerrak ematea. Jauna, aita guztiz santu, Jaungoiko al guztidun beti ereko horri Jesukristo gure Jaunaren bitartez. Bera da zure hitza, beronen bidez egin dituzu diren guztiak, bera bialdu diguzu salbatzaile eta erosle, Espiritu Santuaren egitez gizon egina eta Birjinagandik jaioa. Berak zure nahia betetzeko eta zuretzat herri santu bat irabazteko, gurutzean besoak zabaldu zituen eta heriotza ezereztuz nagusia agertu piztuera. Horregatik, aingeru eta santu guztiekin guk ere zure ospe eta aintzak goresten ditugu bihotz batez kantari. Kanta dezagun aingeruekin, zeruko kanta ederrena, santua, santu, santua zera, zeruko gure jaunonena. Zeru talurrak goresten dute, goresten zure almena. Osana zuri zeru goietan, osana ta gora alpena, bedeinkatua orain ta beti gure gana datorrena. Osana zuri zeru goietan, osana ta gora alpena, bedeinkatua orain ta beti gure gana datorrena. Santu zera bai Jauna, eta santutasun guztiaren iturri, santu egizkizu bada, ogi eta ardo hauek zure espiritua isuriz, Jesukristo gure Jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez atitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez.
hartzazue eta jan guztiok ontatik, hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok ontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa, hil eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu hau berri ona. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza, eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure serbitzari onartu gaituzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu meitasun osora Frantzisko gure aita santuarekin, Carlos gure hartzaiarekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak, harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, Jangoikoaren ama Maria doatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan zuri aita jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospetaintza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun, gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, eta ez guten taldian eman, baina atera gaitzazu gaitzetik, atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela, zurea dezu errebetza, zureak ospeta indarra, orain eta beti Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet nere pakea ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, amen jaunaren pakea beti zuekin, eta zure espirituarekin, emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotsa zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa zuk entzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Ona hemen, jangoikoaren bildotsa, ona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor, zunere etxean sartzeko, baino esan zazuiz bat eta sendatuko naiz. Egin dezagun otoitz. Zure semearen gorputz odolez berriturik, zure ontasunetik eskatzen dugu jauna, Eukaristia bakoitza guretzako salbazio bide izan dadila Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin, bedinka zaitzatela jainko guzti aldunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak. Amen. Zoazte jaunaren pakean, eskerrak jangoikoari.
gure bihotzen gozamena, Jesus onaren bihotzona, erruki zaitez gutaz jauna, erruki zaitez gutaz jauna, zaude amorez eritua, gogorrarantzaz koroitua, gugatik gurutz iltzatua, guztia penaz samindua, guztia penaz samindua.